Zenbat urte dituzu? Bat. Bost ez, lau. Esan, 4 urte. 4 urte. Bat. Kasu nirenaz, 17 urte ditut, eta urron arteaten 18 urte ditut. Nik uste dela kromosomo bat 21. Hori ez dakit ondo zer da. Down sindromea zientifikoki da pertsona batek kromosoma ekstra bat izatea. Nik uste dut Down sindromean dakagula ikusmena adibidez, batzuk ez denok bihotzean zeo zer eta egiten diotela ebakuntza bat. Nire kasuan ez, nire osasuna oso ona da, bihotzean ez daket eserrez, eta baita ere dakagu belarrietan hola dakagu konduktuak pizkat txikiagoa. Guri Martinen diagnostikoa haurdunaldin eman zeguten. Guretzat egia zen, gai berria zen, eta, galduak ibili ginen zenbait asteetan. Egon korronte bat, non sentitzen genuen agian haurdunaldia etetea zala hoberena, eta, hor, ez da ondo pasa, baina gero, beste sindrome Down duten aurren gurasoekin hitz egin da, hor sekulako naturaltasuna eta normalidadea sentitu genuen. Eta horrek animantu gintuen aurrera egitea izan ere oso pozik gaude, Martinekin egia esan, eta berade bai. Positiboak asko ez. Limitazioak eukitzea bere gauza txarrak ditu baitare. Gauza guztietarako dena egokituta egon behar da, niretzako. Nik oso ona naiz igeri egitea. Justinan, azarraza bale, baina hori udaran, ala bezala lagunekin ere bai. Kirola bai, festina, ebiltzea, dantza. Euskal dantza? Karibengoz. Onanaz, irakurtzea onanaz. Liburutegia. Zer gustatzen zaizu irakurtzea? Kaiu, Teo, Txamin, eta Kaiu. Buena, igeriketan adibidez, txapelketak euki ditut. Egona naiz Euskadiko uste dut 3 eta Espainiako beste 2 edo 3, osea kirolarroan ondo. Eta, pintura egiten dut, egiten dut beste ekintza gehiago. Igeriketaz aparte, jolastu dut errugbian, eskubaloia, bota naiz 4 aldiz parapentean, eta surfa egiten du baita ere. Sentimendu txarrak edukitzen ditut, heriotza, jendeak negatiboa delako. Batzu bai eta bestiak ez oso ondo. Gure esperientzin sentitu eguna da Martinekiko eta gurekiko gizartea maitakorra dela. Bai nabaritzen dugu ez jakintasuna dagola. Interesa eta maitasuna sentitzen dugu gizartetik ikastolan eta auzoan, bai. Ez hain ulerkorra, dago denetarek. Dago jentea guri ondo tratatzen dena, baina beti dago norbait ez gorroto, baina beti zerikatzea edo zakit. Parte txar bat dauka hori. Esnea, sartzen ditugu frutak. Ze fruta sartzen dugu? Platanoa? Platanoa. Sagarra. Udarea. Eta urrak ere bai. Urrak bai. Eta zenbat urra? 3 urra. Bizikleta. Kanoa juteza bizikletan. Oriora. Oriora? Bai. Zizurkildik?
Bai, zizulkitik, bai. Bai, txutek erostea. Txutxek erstea. Txutxek erstea. Gustatzen zaizkizu txutxeke? Asko. Patatak, txaskizak, txokolatekideza, legaliz, zuguz, txiklez, dementa, dena. Konkistador ikustea, telebistan, debate, brebaseka egin, lagunekin atera, lauren matero, solarten, izebarekin, igandero, eta oporretara jun. Esto familiakin egon, dakat nahi arrebak oso guztoran nago beroiekin. Guretxan, bueno, dago terraza bat eta pestinakin eta guzti. Informatika oso guztora. Zerbait bizkat iratzi eta hori. Eta zein da zure janari gustokoena? Makarroiak eta hori. Martinek oso gustoko du musika, dantzatzea, beste aurrak eta pertsonak orokorrean kaletik bagoaz beragian bizikletan eta aio, epa, agur, hola, inkluso ere esaten du, eta bai. Gehiena gustatzen zaizuna zer da? Abestea. Ta dantza, nuik edezu dantza? Dantza mariak inola. Emanaldi bat baino gehien dezu ezta? Bai, Zenbat aldiz? laua, bosta bestiola. Bosta besti eta ze bestizian? Fanango, aginadi eta aginaia. Ze gustatuko litzizuke? Piano jotzea. Piano? Bai, Ez dakizu piano jotzen, ezta? bai, jotzen txekitan nola. Ah, osaia jotzen duzu? Bai, biak txekitan. Nola izena du etxeko txakurrak, Martin? Nola izena du gure lagunak? Jeta. Txispa? Martin, txispa? Jeta. Haundia da? Ez. Txikia da. Eta zuk zeiten diozu buztanean? Tira. Pia. Eta animalia gustatzen zaizkizu? Ez asko. Zu txakurrek asko gustatzen zaizkizu? Bai, txakura bakaldik. Eta beste animalik ez? Ez. Katuk ez zaizkizu gustatzen? Zu txakurra okin nahiko zenuke noiz bait, zure txakurra? Ematatzen uste. Etxen ez dizute duten? Ez. Zer maskot dago gazu? Naguso etzen dakat bat izena du Zuna eta bat enena den etxeko izena du txakura Kiara. Zuna da haundia. Pero, bueno, ez da ezer egiten. Nire bakari jolaztu nekin. Pero Kiara, eta bai, Berlin. Gusta zaio, jere gaien deseitzea. Zure gainen esitzea? Bai. Bueno, independentzia gutxi daukat. Horangoz ezakat presarik. Gustora nago gurasoarekin. Eta, hemengo urte batzuk asko gustatzen litzateke etxe bizitza bat lagunekin bizitzea eta begirolarekin. Ja, egon nahi zurte asko tailerrean, eta nahi dut ja utzi lana, garagunera joteko. Bueno, dakar nire ametxen bat dakar, baina pixkar esaiago. Sartzeak onkizian, baina bere gauzak ditu. Gaur, nora jungo gera? Apapas jungo gera. Ikastolara? Eta nor ikusiko dugu ikastolan? Anton? Eta nor gehiago?
Nar gehiago ikusiko dugu ikastolan. Apapa. Apapas gongo gera bai.